Egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan Izaro Paesa elkarrizketatuko dugu, ardi moztailea bera, eta Elizondon ospatuko den txapelketari buruz hitz egingo digu. Baina lehenbizi, goazen gaurko efemeridetara. 1759ko uztailaren 30ean, ijitoen aurkako sarakada handia egin zuten Espainian. Ensenadako markesak agindu zuen haiek desagerrarazi asmoz. Gizonak armategietara lan esklabora egitera bidali eta emakumeak giltzapetu egin zituzten. Haien artean banandu asmoz. 7.760 lagun sartu zituzten preso. Gehienak osasun eta higiene baldintza tamalgarrietan. 1489ko pragmatikak abiatu zuen Espainiako erresumako ijitoen aurkako errepresioa. Haien kontrol eta menderakuntzarako estrategiak abiatu ziren, beren aurkako estigmatizazio eta kriminalizazio dinamiken bidez. Hala ere, erresistentziarako eta antolakuntzarako gaitasun handia erakutsi zuen Romani herriak, eta zuten haiek menperatzea lortu. Gaurko egun batean, baina 1853an, Donosti ez dela Espainia, ez Frantzia, idatzi zuen Victor Hugok. Gipuzkoako hiriburua eginiko bidaiaz zioen bertan euskaraz mintzatzen zirela herritarrak. Euskal Herria ordea, ahuldu eta desegitera bidean zihoala aipatu zuen. Estatu handiek, txikiak irensteko zuten joera aipatua. Hala ere, zioen Espainiak eta Frantziak ez dutela lortu euskaldunak sakabanatzerik. 1913ko uztailaren 30ean, Bartzelonako La Constancia lantegiko 22.100 langilek, gehienak emakume eta haurrak, greba hasi zuten soldata baxuen eta ordutegi luzeen aurka. 20. mendeko hasierako mobilizazio handienetakoa izan zen Katalunian. Greba inguruko lantegietara zabaldu zen. 210.000 grebalarik lanuztea ekiteraino. Irailaren 15ean amaitu zen, langileen garaipenarekin. Gobernuak astean 60 orduko gehienezko lanaldia ezarri zuen. Gaurko egun batean, baina 2006an, Murray Bookchin, Estatu Batuetako historialaria, unibertsitatiko irakaslea, ikertzailea eta ekintzaile hil zen. Ekologismo sozialaren sortzailea izan zen. Ekologismoa eta anarkismoa uztartuz, naturako izaki guztien artean harreman holistikoa dagoela aldarrikatzen zuen korrontea. Krisi ekologikoa gizakion arteko dominazio harremanen ondorioa dela defendatu zuen. Eta orain, ikus dezagun aste honetako agenda. Eta orain, ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak.
Egunon, Izaro, zer moduz? Egunon. Bueno, Ondo, ondo. lehenik eta behin, azaldu nor zaren, konta iguzu nor zaitugu? Ni Izaro naiz, Euskal Ardi Moztaien elkartearen partaidea naiz, eta urten Elizondoko txapelketan hortan aritzen naiz, pixkat dena prestatzen. Berorekin batera dena prestatzen ari gara Elizondoko txapelketa aurrera izateko. Ederki. Hasteko, zer da Euskal Herriko Ardi Moztailen txapelketa eta zergatik da hain berezia aurtengo edizioa? Euskal Herriko Ardi Moztaien txapelketa, Euskal Herriko maila txapelketa bat da, eta bere helburu nagusitako bat, Euskal Herriko selekzioaren ofizialtasuna eustea edo sustatzea da. Nik ez dut uste aurtengo edizioa aurrekoak baina bereziagoak izatea, baina, aurtengo edizioa bigarrena da, orduan hori esan nahi du, lehenengo edizioa oso harrera ona izan zuela, eta horregatik beste edizio bat egitera animatu gara. Baina ez dut uste aurtengo edizioa garrantzitsuena dena edo aurtengo baino garrantzitsua dela, ez. Zergatik aukeratu duzu Elizondo aurtengo txapelketaren egoitza izateko? Txapelketak urtero leku ezberdinetan egingo da. Euskal Herria 7 lurralde ditu, orduan urtero lurralde ezberdin batean izango da. Aurten Nafarroa tokatzen zen, orduan Nafarroan estadio edo lako gauza gutxi dauzkagu, frontoi gehiago dauzkagu, frontoi txikiak, handiak, orduan denak ikusi ondoren eta hola, Elizondo aukeratu genuen, bere instalazioengatik, azoka eta feriak antolatzen duten eta ohitura dutelagatik, eta udalak erakusten digutelako prest daudela hor gurekin egoteko, laguntzeko, eta hori harrera ona izan duela Elizondon. Zer aurkituko dute bertaratzen direnek irailaren 19an egingo den egun osoko egitarauan? Batetik pilota leku barruan Moztaien txapelketa egongo da, hor ikusiko ditugula Euskal Herriko moztaiak zein mundu maila osoko moztai ezberdinak, eta besterik egun osoan zehar izango ditugu azokak, taloak, lehiaketan bildutako artile une batean egongo da, eta hor artileri batzuk egongo dira artilea hilatzen egun osoan zehar. Gero full-track izango ditugu, eta bestelako sorpresak dena ezin dezakula esan orain. Ardi mozketa askorentzat ez ezaguna da. Zertan datza lan edo kirol hau? Ardi mozketa ez ezagutzen dugun lanbiderin zaharreko bat da. Uda iritsi aurretik ardilei artileak entzen zaie, gure arbasoak egindako praktika bat da, eta artile horrek arropa, manta, koltsoiak, alfombrak, eta eguneroko bizitzarako beharrezkoak bestein produktuak egiten zituzten gure arbasoek, ez? Orduan, hortan datza, ez? Eskilatzea ardiari, artileak kentzea. Kirola bat bihurtu da, gaur egun kirola bat bihurtu da, baina orain arte ofizio bat zen, eta ofizio oso behar bat zen. Zergatik da hain garrantzitsua ardiak garaiz moztea? Goiz edo berandu moztea baino garrantzitsua da ardiari artilea kentzea. Goiz edo berandu, ez zait inporta. Ardi batzuk urtean bitan eskilatzen dira, beste batzuk urtean behin, batzuk martxoan, beste batzuk ekainan, garrantzitsuena da artilea kentzea. Artilea goiz edo berandu edo bat edo bitan kentzea, maiztasuna, artaldeak kudeatzeko moduaren arabera doa. Zein dira txapelketan izango diren bi modalitate nagusiak? Artaziz eta makina. Gero Open Senior egongo dira, gero maila ezberdinak egongo dira,
baina hartazez eta makinaz egingo da mozketa. Ze alde dago makina bidezko mozketaren eta guraize bidezko mozketaren artean? Hartaziz moztea zailagoa da, teknika zailagoa da, gero zaharragoa da ere, oso tresdebetasuna handia eskatzen da eta txukuna uzteko, ez? Baina elektrizitaterik ez duzu behar eta ez duzu ekipamendu askorik behar makinaz bidez, asko azkarragoa egiten da, baina moztea ere errasagoa da ez. Badaukat hemen, hau, hartaziz egin da, hartazi bada, orduan honekin moztea zailagoa da, baina ez duzu hain arras egiten. Orduan ez hain arrasa ardiari moztea edo lako bilgeriak egitea, baina teknika zailagoa da. Ze baloratzen dute epaileek lehiaketa batean? Abiadura eta txukuntasuna. Ardialik eta ondoen egitea ez, errepasorik ez egitea, ardiari ebakirik ez egitea, beharrezkoak diren mugimenduak egitea, pausu guztiak ondo egitea, hori da pixkat baloratzen dena epaile batzuk aurrean badaude hori dena ikusteko, eta beste epaile batzuk atzean daude, ardia bukatzen duzunean atzera botatzen duzu, eta paseak kontatzen dituzte, errepaseak, gero hori ebakiak egin badituzu, edo olako gozak atzeko epaileak ikusten dute. Ardi mozketa ofizioa da, baina baita kirola ere. Nola uztartzen dira bi alderdi horiek? Gaur egun ez da erraza bi alderdi horiek uztertzea. Baina hori lotu nahi dugu, ez? Ardi mozketa berez ofizioa da, baina demorarekin kirola bihurtu da, ez? Horola gertatu da ere bai aizkolariekin edo harri jasotzaiekin, baina niretzat oso garrantzitsua da argi uztea mozketa ofizio bat dela eta jende askoren ogibidea dela. Bai txapelketak eta antzeko ekitaldi hauek nire ustez balio handia dute teknika hobetzeko, ze Euskal Herriko moztaiek mundu mailako moztaiekin egiten dute lan, txapelketan diot. Orduan bere teknikak hobetzen dute eta kontaktuak egiten dituzte, baina importantea da oso garrantzitsua da argi uztea ofizio bat dela. Prestaketa handia behar da maila honetako txapelketa batean parte hartzeko? Ez, parte hartzeko ez. Denetari badago eskiladore onak, eskiladore txarrak, hori bai irabazi edo sailkapen postu on bat izateko, bai prestaketa handia edo trebetasuna handia izan behar duzu. Mundu osotik etortzen dira handi moztaileak, orduan askok urtean zehar lan asko egiten dute eta urteak daramate, orduan pixka zaila da. Baina parte hartzerako ez duzu deus behar, ganas. Berdu. Ze ezaugarri izan behar ditu ardi moztaile on batek? Hori, segun hori galdetzen diozu, erantzun desberdinak egon aldira. Batzuk esango dute teknika ondo ezagutzea, alek eta pase gutxien egitea, animaliaren pisua eta oreka probatxatzea teknika hori, hobezateko azkar egitea, segun como pienses, baina niretzat garrantzitsuena, inoizia ez dela aipatzen, ardien arrazak ongi ezagutzea eta haien portaera ezagutzea, dauzkagun arrazak, ere garrantzitsua da pastorekin edo hori erlazio on bat izatea, errespetua izatea, ze haien etxeetara bazoaz, haien animaliekin egoten zara, orduan errespetua, hori, artzainari, animaleri, etxeari eta arrazari. Zein neurri hartzen dira animalien ongizatea bermatzeko?
Bueno, lehenik eta behin ardi moztaileen bere lana behar bezala egiten dute normalean, animaliak errespetatuz eta animalien ongizatea bermatzen. Ardiak nola tratatu behar diren ere arauak daude, zehazten dituzten arauak daude, eta edozein gauza gertatzen bada, istripuak leku guztietan gertatu aldira, hor albaitari berezia dauzkagu ardintzat. Eta atzean epaiekin batera hori albaitaria daude. Aurtengo txapelketan, hainbat herrialdetako moztaileak izango dira. Zer ematen dio honek ekitaldiari? Bereziki ikusgarritasun handia, ez? Eta gainera maila handia ematen diote txapelketari, ze Euskal Herrian oraindik, moztaile oso onak ditugu eta maila handikoa, baina mundu mailan konparatzen bagara, oso txikia gara, eta orduan hori, txapelketari maila handia ematen diote nire ustez. Zer erran nahi du Euskal Herriak nazioartean aitortza ofiziala izateak ardi mozketan? Nazioarteko txapelketaren gure nortasuna propioak lehiatzeko aukera ematen digu. Horrek hemen egiten den lana balioa eta ikusgarritasuna ematen dio. Eta aldi berean herri gisa dugun nortasuna eta nazio sentimendua erakusteko aukera eskaintzen digu, eskaini digu hori nazio Euskal Herriko melia. Hori, eskaintzen digu mundu mailako hori elkartea edo erakundea. Aurten, lehen aldiz munduko txapelketan parte hartu duzue. Nolakoa izan da esperientzia? Nik bertan ez dut parte hartu, baina taldekonak parte hartu dute, taldearen ikuspegetik jende urrats eta oso garrantzitsua izan dela uste dugu. Munduko ardi moztaileen honekin batera egotea eta haien esperientziak partekatzea asko lagundu dio gure taldeari. Eta gero, federazioaren ikuspegitek ere lorpen historikoa izan da. Lehen aldiz Euskal Herria ordezkatu du munduko txapelketa batean Euskal Herri bezala, ez? Orduan, hori, sentimendu bezala asko izan da, ez? Euskal Herri bezala horregotea, eta Zelanda Berrian egin zen korrika ere bai, jendea nola harritu zuen Euskal Herria eta oso polita izan zen. Ze suposatzen du munduko kontseiluko kide izateak? Nazioarteko erabakietan parte hartzea aukera dugu, era berean beste herrialdeekin elkarlanak aritzen ditugu, gainera lanaren aitortzea da eta Euskal Herriaren presentzia eta prestigioa nazioartean sendotzen laguntzen du. Ze helburu ditu Euskal Herriko ardi moztaileen elkarteak? Lehenik eta behin ne ustez, Euskal Herriko ardi moztaileen ordezkatzea eta defendatzea, gero profesioak sustatzea, ofizioa bermatzea, sektoriari berrikuntza bat ematea, gero formazioak egingo ditugu, artillari balioa ematea ere oso garrantzitsua da. Hemen Nafarroan ez daukagu artille balorea duen artille bat, ez? Artille txarra daukagu, orduan hori sustatzea edo balioa gehitzea helburu daukagu ere bai. Lehen sektorearekin eta artzaintzarekin ze lotura du egiten duzuen lanak? Lotura erabatekoa, ez? Ardien artzaintza ezin da moztaileri gabe bizi, ez? Bat egin behar dugu. Gazte gehiago erakartzea ere bada zuen erronketako bat. Nola piztu daiteke interesa? Bai, erronka hundiena, erronka oso hundia eta oso zaila, ze gazteak
gaur egun ez gaude hortan, ez gaude sektore horretan, pues, beste inkietud badauzkagu, baina, bueno, pues, gaztei pues, esatea honekin bidaiatu dela, pertsona asko ezagutu direla, lana bat dela, eta bueno, hori sustatzeko edo saiatzeko gazteak guri etortzea, pues, erronkak egiten ditugu, exhibizioak, formazioak, orain sare sozialetan ere pixkat eskua sartu nahi dugu pues, más a fondo, no? Sartu hor, ze hor gaude gazteak sare sozialetan, orduan, baina erronka handia da eta oso zaila. Ze aukera eskaintzen dizkio ardi mozketak ikasi nahi duen pertsona bati? Gure elkartea, Bai. gure elkarte formazioak egiten ditugu, oraintxe bertan gutxi egin ditugu, bueno, gutxi daramagu, pare bat formazio egin ditugu, baina, bueno, ideia da Euskal Herriko herrialde guztietan formazioak egitea eta pixkat pues, gazteak hortan sartzea eta ea kuadrilla berriren bat atera dezakegun. Txapelketa ez da lehiaketa hutsa izango, ze giro espero duzue Elizondon? Bueno, festa, benetako festa, Elizondon beti benetako festa da. Orduan gure nahia da Elizondo egun horretan ardiaren eta ertzaintzaren hiriburu bihurtzea. Kirola izango da ardatza, baina bueno, kultura, artisautza, gastronomia eta lehen sektorean ere protagonista izango dira. Artzaile asko egon dira, gaztondegi asko, pixkat familiak, lagunak, artzainak, bisitariak, egun osoan festan egongo dira eta ekitaldiak egiten egongo dira. Azoka eta gainerako jarduerek ze ekarpen egingo diote egunari? Helburu ez da txapelketa soilik ikustea, azoka eta gainerako jarduerei esker, bisitariek ardien mundua pixkat gehiago ezagutu ahalko dute. Artillaren mundua, hori gazten mundua, ukendulen mundua, ze, bueno, gero ukendulak egiten dituzten, tinteak egiten dituzten lanarako, eta, bueno, gauza asko, gure egunean zehar ez ditugula ikusten, eta que no sabemos nada de eso. Familia osoarentzat egokia izango da ekitaldia? Bai, guztiz. Eta zer nabarmenduko zenuke aurrentzat eta helduentzat? Bueno, helduentzat giro festa egongo da, gero artisau asko egongo dira haiekin hitz ahal izateko, eta umentzat ere tailerrak egongo dira, musika, ikustaldi osoa, haientzat ni ustez oso handia izango dela, eta pues, unkigarria edo impresionante nota hemen beraientzat, eta uste dut ona izango dela txikientzat ere bai, edo espero dut ongi pasatzaiek ere bai. Etorkizunari begira, zein da zuen elkartearen ametsa datozen urtetarako? Gure ametsa ardi mozketa merezi duen tokia izatea. Ardi mozketaren ofizioa, naiz laneren artillerien ofizioa, eta artillaren balioa sustatzea hori amets bat izango zen ere bai. Eta bukatzeko, ze gonbidapen egingo zenioke ikusentzulei irailaren 19an Elizondora hurbiltzeko? Etortzea, oso ongi pasako dutela, denetarik egongo dela, lehengo urteko ezberdintasuna baduela, ze Nafarroko herrialdea baitere pixkat ezberdintasuna bat badugu, orduan hori erreflejatu nahi dugu, eta uste dut lortzen ari garela, eta etortzea, ongi pasatzea, dena errespetatzea, pertsona guztiak errespetatzea, animaliak errespetatzea, lan egiten dauden pertsonak errespetatzea ere bai, eta ongi pasatzea, giro ona egitea, eta hori, animatzen dudala denak etortzera, txikiak, handiak, eta ikustera. Gonbidapen honekin,
utziko dugu elkarrizketa eta ja hurrengoan Elizondon elkartuko gara. Mila esker, Izaro. Zuri, ala, agur. Agur. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta berea eskua aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Onaino, gaurko saioa, espero dugu zuen gustukoa izatea, eta hurrengora arte. Ongi izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.